Bueno, basiko gara igual pizka bat gerra kontuaz. Orduen. Asidentiokin zeinun, gero sanau zinen, urte eta postillet. Eta gero? Gero sondo segituen, ba. Nora guzinen sondo? Ina biharren. Ile bete? Bai, bombardeu, Ile bati nazi, daut barrien, bombardeu. Bai. Gero, hago tailarko jende guztiak, gure bazarri genuzien. Labantzua. Bai. Florentioko, eta gero Florentiaz, danak, dara. Bai. Eta gero, behiak eta bizien hemen, fatzista itxibarek, behiak aurrera egun bizien. Nora? Frenti, torzani, aurre torzani. Bai. Eze guen anaiak eusan, neanaiak eusan gorroiz emata eta bestie Centro Republicano abadeñon, haren kargo ezea biherrien Florentiaz. Bai. Posik ezauen. Bai. Da Florentiaz esan zerbizue. Bai. Nero zeuen da, ni behiak izekule bibarek da neu behiak kuntzen mendi batera. Bai. Jimera, eguak gozen, Bai. gozen jimera zan. Da, hane ikusi daben bombardeu gerrikakue. Pari egazike. Bombardeu. Da, bihar neunen hane eta egin usen. Da, joinen Gallartara. Gallartara, gara joinen. Haba Centro Republicano zan, herpie, behan guen, txaleta zan. Han txaletien, bordeun zen behien, behiek eta... Gero, handik egun batzutara, 6 egun, 7 egunera, pero cada vez la agenda de 38 se instala en respectivos ayuntamientos. En el un de un ayuntamiento de Bilbao, la tocó la basortora.